Goizparte oso korapilotsua zaila izan da gaur goizekoa Loiuko aireportuan. Behelaino itxiak behartuta goizeko 10 aurretik horrelakoetan martxan jarri ohi den protokoloa ezarri da eta 11:20 gutxira arte hegazkinek ez dute lur hartzerik izan Loiuko pistetan. Hauetariko hainbat Bilbo gaineko eremuan mantendu dira, egoera noiz hobetuko zain, baina Tenerife hegotik etorritako hegazkin batek buelta hartu eta Madrilera jo behar izan du. Zehaztu behar da arazoak lur hartzeko izan direla, baina ez Loiutik ateratzeko, eta irtetzeko izan diren atzerapenak lur hartu ezinean ibili diren hegazkinen atzerapenen ondorioak izan dira. Berez, ordu gixak otoz gitxutan zakaun hori, hemendikan Madrira, eta ematen da, atzeratzen dozela buelua, baina guria ze martxa. Ez dakigu. En teoría a las 12:40, vamos a ver si hay suerte. Gainera, kontutan hartu behar da, Bilbora etortzekoak ziren hainbat hegazkin ez direla euren irtera puntuetatik abiatu, jakinik hemen izango zituzten arazoak ez zietela lur hartzen utziko. Eguardetik aurrera behelainoak aldegin duenean egoera normalduz joan da, eta atzerapen esan daiteke une honetan egoera ohikoa dela.